Zuek jarraitu duzu gero joaten berri do toki horretara? Bai, ba, urtero joaten gara Arrietara orain, maiatzan hasieran egiten da Arrietan badau badago beste bost hobi, batzuk asturianoak, beste batzuk beste gudari batekuak eta antza hor soiubeko frentorretan ja Bilborantza erretiradun etorri ziren, ba hor hildako asko egon zan, da soiuben Arrietan badukate lokalizaute hobi batzuk eta urtero egiten da ibilbide bat maiatzien lehenengo egunetan. Justo ba hor egun horietan izen zan asuntu eta joeten gara eta bueno, han daude 80 arriak ipinite dauz eta bai politika izaten da. Joeten gara urtero.